Erakundeen giza baliabide arloan zentratutako talentuaren ziklo osorako tresna teknologikoak implementatzeari ekiten diogu Gestioneten. Gamifikazio eta simulazio sektoreko erreferentziazko enpresa dena. 18 urteko esperientzia izan da, hazten jarraitzen dugu. Poliki-poliki, jende berriak gure taldearekin bat egiten baitu etengabe. Gure negozioan giza kapitala gakoa da eta. Horregatik, KSI berritzaile proiektua Euskalitekin pertsonen kudeaketan bideratzea erabaki genuen. Programa horri esker, gelditu, hausnartu eta Gestioneten egoeraren ikuspegi orokorra izateko gai izan gara. Orain, harrera plan bat ezarri dugu gure enpresarekin bat egiten duten pertsonak integratzeko. Familia kontziliazioa, ordutegi malgua, telelana, pertsona bakoitzarekin elkartzen gara bere beharrak eta helburuak ezagutzeko. Zereginak eta lan prozesuak sistematizatzen, laneko gogobetetasun handitzen dugu. Etengabeko prestakuntzak gure berrikuntza maila mantentzen laguntzen digu. Teknologia maila handiko enpresa batek beti eguneratuta egon behar du eta. Gure jendea entzuten eta ezagutzen hasten gara. KSI programari esker, pertsonengan zentratutako kudeak eta aurreratuaren hobekuntza da, orain, gure enpresa balorerik garrantzitsuena. Motibaturiko taldeak, pozik dauden pertsonek osatuta daude eta.